Aixo, ni amit naiz, peinat medikua, eta oier, aixo dago. Klimetrajea egingo dugu. Kaixo, ni beinat naiz, eta mediku bat naiz. Etorri naiz hemen pertsona bat sendatzeko zeura egoera txarran eda duelako. Zer gertatzen zaizu, zaude ondo? Ez, asko. Ez natu. Venga, ya gara gurutzera, venga. Venga. Torre gurutzetara. Gogaran bulantziatan.